Pupu eta Lore, bizi-bizi. Pupu eta Lore pirritxekin daude hiltzaien landare bati begira izututa. Lorea hil eta heriotzaren beldur dira orain, ez dute ama galdu nahi. Ama, esan zu ez zarela hilko. Maiteak, ezer ez da betiko. Pirritxek esan nahi die, ezer ez dela betiko, gauza guztiek dutela amaiera. Baina naiz eta noizbait bera hil, laguntza behar duten guztietan hor izango dela esan die. Esan ez zarela joango, egiratu zin. Ezin, Betiko maiteko gaituzu. nire hitza duzu. Esan ez diguzula utziko, beldurrik, minik eta penarik pasatzen. Zaila da hori prometitzen. Baina bada ari bat lotzen gaituena. Behar nauzuenean, helduko dizuena. Seguru. Bihotz eta buru. Guraso batek semeekiko duen lotura sekula ez dela hausten esan die Pirritxek Pupu eta Loreri. Ezinezkoa denean promesa, posible da babesa.